Kaixo baratzazaleok, baratze kontuak aitzaki hartuta, Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izaten dugu saio honen bidez. Nafarroatik maitasunez, zuek zaudeten leku guztietara. Gaurkoan hauxe da prestatu dizueguna. Gaurko saioa bidaurretan hasiko dugu. Gaurkoan Aingeru Tabar izanen dugu gurekin, eta Aingerurekin baratxuria ereiteko bi era ikasiko ditugu. Bidaurretan jarraituko dugu gero. Eta oraingoan Mikel Etxegarai izanen dugu gurekin. Mikelekin tipula gordetzeko era ikasiko dugu. Ondoren Noainera joanen gara, Zentzumenen parkera hain zuzen ere, Mikel Baztanen bidez, Usaimena zonaldea ezagutuko dugu. Eta azkenik, baratzeko pikuak atala, gaurkoan Hortentzia Asperabillosa. Ziur naiz, zuetako askori jakin mina piztuko zitzaizuela. Gu hasteko prest gaude, ongi etorri hiri baratzea saiora. Aingeru, aspaldiko partez. Azkeneko alditan zure lankide den Mikelekin aritzen gara, gaur zurekin berriro, bueltan. Bai. Gaur zer eginen dugu zurekin? Gaur baratxuriak landatuko, erein ditugu, landatu bezarkatu. Vale, gauza berezia, ez? Bai, gainera, egingo dugu, hazi berdinekin edo buru berdinekin egingo ditugu baratxuriak eta baratxuri freskoak. Vale. Bai, eta ikusiko dugu zein den pixka bat hori da, ereiterako orduan ze desberdintasuna daude. Vale. Ikusten dudanez, behar duguna da baratxuria, bera? Hori da. Baratxuri on bat, komeni da baratxuri ona gogorra egotea, urtekoa, bai. Hau faltzesekoa da, faltzesen fama dute, badokate fama eta irabazita gainera, zati oso normalean oso baratxuri onak izaten dituzte. Hau da, baratxuri gorria bezala, egoten da ere txuriagoa dena, baina faltzesekoa berez gorria da. Bai, eta gu normalean gorria. Orduan, bueno, ezakit, hasteko beti bezala lur on bat prestatzea hori garrantzitsua. Oinarria beti. Hori, oinarria beti lurra, lur ona prestatzea. Gero, baita beste berezitasun bat igual baratxuriarena izan daiteke ez zaiola gustatzen asko ongarria. Ara, normalean ongarriztatzen dugu lurra, kasu honetan ez? Kasu honetan ez dugu gomendatzen, tipularekin bezala. Tipulari ere ez zaio komeni oso fresko egotea. Orduan, egingo ditugu baratxuriak normalean rotazioaren azkenekotan. Hau da, ongarritzen badugu, lehenengo jarriko dugu landare bat asko xurgatzen duena, gero beste bat pixka gutxiago, gero beste eta azkenekotan baratxuri hauek bildu, orduan ongarritu eta berriz ere tomate bat, adibidez. Bale. Kontuan hartu beharreka. Bai. Orduan, bueno, aurretik igual, kordela jarriko dugu. Bai, jarri dago. Markak egin, arrastoak egin, lurran, distantzia zehatz batetan, eta orduan, ingo dugu aurretik baratxuri freskoendako kata bat, horrerein, eta baratxuria burua ateratzeko beste modu batez egingo ditugu, aleka. Ados? Orduan, hasiko gara. Esan duzun bezala, orduan markak egingo dituzu, ez? Bai, lehenengo 30 zentimetrota da arrastoak. Esan duzu, baratxuri burua lortzeko ere ingo duzula alea. Hori da. Eta baratxuri freskoa lortzeko? Burua. Ostra, kontrakoa esanen izuke, baina justa? Prozesua berdina da, prozesu naturala berdina da. Da gehiago gure arazo bat ulertzeko. Karo, horregatik galdetu dizut. Bai, buru eta aren arteko historia, baina berez prozesua berdina eta gainera momentu berdinean egiten da. Bale. Ados? Baina bai biltzen direla momentu desberdinean. Baratxuri freskoa azkenean da burua egin, baino lehenagoko
momentuan biltzen da. Orduan jasoko dugu lehenengo freskoa. Hori da. Eta burua aldiz uzten diozu zikloa egiten. Vale. Luzeagoa da. Oso erraza da. Erraza da zuretzat. Aber erraza den, orain esanen dizut. Hobeena praktikatzea. Hori, orduan, bueno. 30 marnaka? Bai, 30 zentimetro, arrastu egin da, bai. Kenduko dugu kordela. Eta orain, erabiliko dugu trabankulo berezi hau. Hau aspaldi hori erabili aurkeztu zen igun, bai. Gurpildu nahi txurra. Bai. Oso, bueno, herramienta ona da. Bai. Oso erabilgarria, batez ere, zutik lan egiteko. Claro. Makurtu gabe. Gure gerria zaintzeko. Gure gerria zaintzeko. Bai. Orduan, beno, baratxuri freskoa jartzeko komeni da erein eta estali. Orduan, guk egiten dugu katantzeko bat, gero estali izateko. Arrastoa jarraituz, gurpila arrastoan sartuta, ikiko dugu katatxo. Karo, horrela ja, behin erein da, tapatzeko... Estaltzeko erraza. Hau aitzur batekin egin dezakegu. Claro. Baina honekin... Jode, asko zerrez dago, barkatu. Hori igual telebistan gaizki dago, baina eskapatu zait. Bueno. Orduan, bueno, badaukagu egin. Eta orain jarriko zenuke, freskoa gero jasotzeko, ez? Hori da. Orduan, lehenengo gauza egin behar dena, igual, ekarri beharko hau, ateratzen dira. Buruak, bai, banatu. Listo. Bueno, gutxi gora bera, bai. Bai, erakusteko. Erakusteko nahiko. Bueno. Hauzkagu orduan, buruak. Bai. Hau. Orduan, beno. Hemen, ikusten duzutenez, hau zen, berez, baratxuaren sustraia, bai? Orduan, jarri beharko dugu buruz bera, hau da, sustraia lurrari, bai, lurran. Bai, zergatik, hortikan hasiko delako sustraitza. Ados. Orduan, kataren erdi-erdian, bai? Sartu eta bai, pixka bat egonkortu. Bai, baina besterik ez? Nahiko. Listo, nahi ba? Nahiko. Orduan orain, distantzia, gutxi gora bera, oin bat baino gutxiago, bueno, asku bat, halako zerbait. Bai, karo, honek ere gero ez du... 25 zentimetro, 20 zentimetro. Zati ez du berez, hori ez du espazio handirik behar. Hori da. Ze hemen freskoak aterako dira, edo jasoko ditugu. Hori da. Burua garatu baino lehen. Hori da. Eta horretarako, ze kuriosoa, buru osoa sartu. Buru osoa. Egin genezaken alezale sartu eta jaso lehenago, baina hola ez da, niretako da asko zerrazago, bai ere iteko, eta gero baita ere belarraketak entzeko. Bale. Erraza. Eta orduan hau ja, tapat eta listo? Hori da. Ja sustraia behian jarri dugu? Estaliko genuke. Eba dugu pixka bat utzi hor agerian, baina, bueno, komeni da estaltzea, Vale. Eta listo. Listo. Berez, baratxuria ez du urik behar. Gauden garaian ja neguari begira. Bai, aurrian sartua gaude. Hori da. Orduan, ja lurra dakan eztasunarekin eta behin botatzen dituenean ja litro batzuk, orduan ja nahiko. Bale. Eta hori, orain txarongo genuke, baratxuri freskoa garatzera, eta bai baita ere, biltzeko garaian, kontutan izan behar da, hortzaia bota behar duela. Baina, bueno, hori horregagoko kontuak. Bai, orain ezin dugu. Ezin dugu. Bale, hori baratxuri freskoa jasotzeko, buru osoa sarturik. Eta esan duzu, burua jaso nahi badugu usta bezala, alea bakarrik. Alea, hori, hortza esaten zaiona. Bai? Bai, hortza. Orduan, bueno, lehenengo lana izango litzateke, hortzak banatzea. Hori da. Karri, jarriko izut.
saskia. Claro, hortzetik hortzera ere aldea dago, baina igual dio. Esan nahi du txikia handia izan. Ba, hobea aukeratzea. Politiak, jarriko ditugu politiak. Bai, handienak, eta sanoenak. Ikustu dizunez oso sanoak. Denak. Txirabek oso sanoak dira. Bai. Dena ditugu balekoak aingeru hemen. Faltzeseko baratxuria. Orduan, bueno, hemen kentzekotan, pues hauek igual. Hauek eskasiagoa. zartagira. Bai. Eta hauek gira. Hauek Tomasek probesteko. Oia, zukaldera, amaiketako dako. Hau zukalderi partikular. Hombre, baiet. Luxuzko sukaldaria duzue. Hombre, baiet. Oso ona. Orduan, bueno, behin, hori hortzak banatu, aukeratu pixka bat, politenak. Eta ere. Eta hemen, baita ere, kontutan hartu beharko dugu, bai, sustaian hundik ateratzen den, Ah, claro, noski. Bale, orduan da hori da, beraka, jarri behar dugu beraka, bale? Claro, hemen ez da behar egitea lehengo... Ez da behar, ez. Hemen batzuk egiten dutena da, zeakata egin ordez alderantziz. Agian egiten dute, bai. Bai, holako montikulo hori. Bai, hori da. Eta hemen sartu. Sartu tarte hortan, bai. Bai, beti egongo da sanoagoa edo bi modu izan daitezke. Bat, horrela, orduan guk jarriko distantzia askoz ere baratxu izuzka, gero burua aterako hori da. Marraztu beharko genuke hemen, gutxi gora bera, buru bat zenbat hartzen den. Gutxi gora bera gehienez dago, ez? Urrengoa, orduan distantzia hori nahikoa izango litzateke. Eta geldituko litzateke horrela, agerian? Ez. Ah, bale, aurreratu naiz, ez da? Bai, pixka bat. Lehenengo, gu normalean jartzen ditugu, pues hori, asko. Etxerako eta pixka gehiago, bai. Orduan, sartzen badituzu, eta sartzen badituzu, igual joaten zara hasi gehiagoen bila eta galtzen zara, orduan nahi gustatzen zaila lehenengo danak utzi agerian eta gero behin hilara bukatua, orduan sartu. Txaka. Pixka bat. Bai. Eta nahiko. Eta listo? Eta listo, orduan, ale bakoitzetik buru bat aterako. Jode. Ez du misterio handirik, baina ez da ohikoa ere, gure baratzetan. Eta, bai, igual gomendatzen da baita ere hilberako momentuan aukeratzen. Dagoen momentua. Jode, oso ongi. Jo, mila esker, baratxuriren mundura hurbildu gaituzu, hain Eskerrik asko. Mikel, zer duzu irriz? Zertara karri nazu gaur? Garbitzera. Garbitzera? Bale, hemen. Jarrilla. Bai, horregatik, biak hemen aurkillakin, ez dakit hau ere eman didazu. Bai. Bueno, hasi baino lehenago, baduzu zerbait esateko? Bueno, igual, ikusentzule asko, edo esan digute ez, oso programa ona egiten dugula, eta eskerrak emateko, nik ere eskerrak emateko, zuek gu ikusteagatik eta jarraitzeagatik. Badakigu gainera Euskal Herri osotik iristen zaizkizuela mezuak. Donosti ingurutik ere bereziki, ezta? Bai, azken garai honetan, bai. Donostitik jende askok ikusten gaitu, baina Euskal Herri guztitik. Arabatik oraindik ez zaizkit aietu. Ez, Araba alde horretan ez duzu telebista pizten Araban, edo ze? Dakit, igual ez da aietuko, gelituko da mugan, onaino. Dakigu. Bueno, eskerrak emanaz, zer egin behar dugu gaur, Mikel? Bai, tipula, behin tipulak bere zikloa bukatzen duenean, badaukan zurtoina edo lehortzera joaten da. Bai, hasten dela pixkat erortzen, ez da? Bai, eta orduan xortak egiteko edo itxuraz ez da hainen polita. Eta egiten duguna guk edo egin dena urteetan zehar, behin buztona erorita, lehortu egiten da. Erortzen da, lehortzen joaten delako. Bai. Orduan behin
erortzen hasten dela, atera lurretik denak, Bai. eta karretillo baten edo estalia dagoen toki batera eraman. Vale. Hori beti egin izan da etxeetan ere bai, Zeren gero ikusi izan ditugu bordatan eta horrela zabalduak, igual zaku batzun gainean. Edo makilletan, adibidez nik ez Edo dakit makilletan, teknika bai. nola den, baina lotzen dira, Bai, arrazoi. lotu egiten dira, eta makillan zintzilka jartzen Bai, da. eta gero tak hartzen dugu, bai, arrazoi. Bertze batek intako lanatik, Bai. errexena. Bai, kasu honetan bai. Bai, Vale, hau eta da, horixe. hasiera batean tipula fresko bezala jan izan duguna, Hori da, baina xortetan behin edo, lehortuta. hiru etortzen diren tipula horietan, tipulina. Hori da. Eta da, probesteko bestera bat, ez? Bai. Gero guk egosteko eta erabiltzen dugun tipula hori, hauxe bera da. Bai, ze, adibidez, uzten bagenuen, utziko bagenu lurrean, egingo zen hau lehortu, Bai, moztuko zen, bai. eta udaberri aldera edo negu aldera aterako zen berriro claro. zurtoina. Baina udaberrian, apirila maiatzan, egingo zena zango zen loratu. Vale. Orduan guk jasotzen dugu ja, Bai, eta egiten duguna da. hori da. Adibidez, orain, etortzen zait burura, kalsotak, ez, Katalunian Bai, famatu direnak, bai. hori da. Behin tipula lehortzen denean, ateratzen duen brote berri hori da kalsot. Ja. Tipula mota bat da ere, Vale. baina, bueno, Bai. ez da tipula hau. Ez, baina, ez bueno. dauka zurtoinan nien handia, edo, bueno. Ikusi dut, hemen apartatu dituzunek, badirela horia antzeakoago Bai. edo, eta hauek gorriak. Hori da. Osea, bi tipula mota ditugu, Bai. Hau izena du honek Dulce de Fuentes, Ah, izena dela, dulce bezala komerziatzen dena. Eta hori honek izena du Amposta, baina bueno, da gorria, betiko gorria. bai, betiko gorria, ez? Bai. Eta bakarrik kolorean daukagu diferentzia? Bai, hau gozoagoa da. Gozoagoa? Eta zartaian eginda, beti, bai, Vale. hobea Eta da. iraupenari dagokionez adibidez? Honek gehiago ontatzen du. Horrela, Bai. bere hortan... Bai, Vale. moztuta ere berdin, Vale. Honek segituan, abendu aldera doia botatzen du zurtoina, Ja. edo bueno, berde hori ateratzen Bai, ziren. Askotan guri etxean, poltsan gelditu zaigu, eta Bai. bueno, hasten da Bai, baina hori kenduta, patatak listo. bezala, bai. Ya está, ez? egiten duna da zurtoina erditikan. Ah, bueno, Igota egia da, denean bezala. zabaltzerakoan, erditi zabaltzerakoan ikusten da. Zurtoina eta gogorragoa da. Bai. Eta bueno, behin horrela izan da, egingo genukena pelukerian bezala, ez? Pixka bat apaindu, ez? A ber, txoin. Lehenengo ni manejatu behar dut, zuk egunero erabiltzen Bai. duzun katxarrito hau. Hombre, Bai, baina nik ez dut egunero erabiltzen hau, Mikel. Osea, moztuko Ah, nuke hau ere, hauexen, ez? Pelukerian bezala, ja, Baixen, eta sustraia pixka bat. hau ere bai. Bai, Ah, nik hau eskuak entza. ez eskuak ez bezala. Hola, Eta politxa, ez? Pixka bat horrela igurtzi, eta badagoen azala sobrante hori, Hemen igual ez adibidez, aterako. honek ez du behar, Ez, ez? ez. Ateratzea. baina bai batzutan daukala, modu beste bat, honek bai badaukala Bai. soltea azala, enduko genion. Eta behin horrela izan da, tak, Garbitu? bai, garbitxo eta polit-polita utzi. Vale. Eta hau da dendan erosten dugun ere, Bai, bai. egosteko Osea que- ibiltzen dela, bai, gehiago egosteko. Hauek zuek erortzen usteltzen hasi direlako, edo berez ere utzi dituzuelako orain horrela ere tipula eukitzeko? Hau, karo, hau gu jartzen dugu, ez dakit, milaka tipula. Bai. Eta saltzen ez duguna freskoan bezala, Uzten duzue, lehortzera ez pasatzeko. Claro. Hau, arriskoa daukare, kanpoan utzizkero usteltzea. ja, Azkenean ur gehiagiz jasan ezkero, agian usteltzen da. vale. Orduan hau egiten dugunean beti ja leku babesean, Bai, itxian bai. edo... Vale, Eta guk adibidez aprobetxatzen dugu, euria egiten duen egunetan, horrelako lanak egiteko. Euskara Claro. aterpean, Hemen beti da lana, bai. Beti. Baina, bueno, baina beti ere burua erabili behar duzu, ea zer egin orain, Bai. zer egin gero, Bueno, pixka bat ongi. egiteko. Bai. Eta, bueno, honek daukan arriskoa ere, Bota, honek ni jarraituko dut. azala pixka bat, ez dakit nola esan, suabeagoa edo finagoa dauka eta usteltzeko ere errexagoa da. Orduan, garbitzen gauden heinean, hemen Bai, ikusten dira, bai. ez dakit ikusten den, hola, punto beltz batzuk. Bai, ikusten dira. Eta hori da, usteltzen hasten delako. Bale, baina nik adibidez, kapa hori kentzen diogu, Bai, etxerako baldin bada Ja, hori ez kapa dago. garbitu eta fuera. listo. Okerrena da, barrutik, zurtoina hasten denean usteltzen. Ja, horrek ja zabalduko du Bai, usteltze hori. sartzen da barruraino eta ja barrutik hasten da usteltzen. Eta beti nabarituko dugu beratza dagoelako. Vale. Beratza baldin badago, barrutik Eta usteltzen gainera hasiko da usaia botatzen, ez? Kriston Barruraino sartzen den usaio hori, ez? Bai, Bai. Vale, Eta hoxe. vale. Pues ya está. Pelukeritik pasatako
tipulak, Tipulak. bai gorriak eta bai horiak edo esan Horiak, dezagun. Mozoak. Eta hori, probesteko beste Sartzeko prest. era bat. Bai. Eskerrik asko, Mikel. Bai. zer- Zentzumenen parkean gaude gaur ere bai, Noainen eta kasu honetan Usaimena zonaldean, Mikel. Disfrutatzeko prest zonalde bat. Eta, bueno, hemen gehiena da Usai daukaten landareak. Eta ez bakarrik landare txikiak edo zuhaizkak, baizik eta zuhaitzak ere. Bale, esan diazu disfrutatzeko zonaldea dela. Lagundu diazu disfrutatzen, Mikel. Bai. Erakutsi diazu zer dugun, zuk esan duzu landareak, zuhaizkak, zuhaitzak, denetarik daukagula. Suposatzen dut ere urtaroaren arabera gauza ezberdinak izanen ditugula. Hala da bai. Landare bakoitzak badu bere egutegia eta jarraitu behar da. Bale, venga, lagundu diazu disfrutatzen. Zer aurkitu ezaket nik hemen? Bueno, momentu Usaimena honetan lantzeko. usaintzeko ez daude prest, baina eskiak nahiko presentzia handia daukate. Eta uztailean eragiten dute kriston usaia hemen parkean. Nabaritzen da asko, eta baita ere sendabelarra bezala erabiltzen da. Eukaliptoak ere nagusienak dira eta baita ere erabilitzakegu, eta oso kolore berezia daukate urte osoan. Eta gero ja izango ziren hemengo inguruan dauzkagun landareak ezagutzeko. Lehenik eta behin esiak erramuz dira. Oso interesgarria, zeren baita ere usaintzeko eta baita ere sukaldatzeko erabili ditzakegu. Erramua, claro. Oso usai berezia eta gozoa da. Hartuko dute. Oso berezia. Ze gozada, disfrutatzeko, zuk esan duzu disfrutatu hitza, eta egia da, Hemen gonbidapena da parkera etorri eta dagoena erabili, zaindu ere, baina erabili ez bakarrik ikusi. Naturaren arnasgune batean gaudela esan dezakegu, Noainen bertan, pentsa zer daukagun inguruan, errepidea, industria, aeroportua, eta arnasgune bat daukagu naturarekin. Oasis bezala. Bai. Eta kasu honetan, Usaimena, erramoa daukagu, baina gauza askoz ere gehiago, Mikel. Baitugu adibidez hor, abrotano, edo... Brotano. Abrotano, bai. Ez jakintasuna zer da, Mikel? Da kamomilaren familiakoa. Da, ezea da... Ai, ama, ze berezia, ez? Diote ere Santolina beste tokietan. Baina hori kamomila bezalakoa, bai. Eta hori hartu daiteke infusioan? Baita ere. Adibidez oso berezia salbia, hau ezagunagoa da, erabilpen pilo dauzka, eta baita ere usain oso goxoa dauka. Nik dena usaituko dute, Jakina, horretarako da. Esperientzia bada, orduan usai bakoitzak izango da zure buruan bueltaka. Eta pasada bat. Merezi du. Salbia. Eta baita ere, loraldi oso polita dauka alde berean. Orduan, hemen estetikoki baita ere lantzen da, baina baita ere... Usaimena, ikusmena, dena, lantzen dugu hemen. Eta niretzat den erregina, Hierba Luisa. Hierba Luisa oso usain berezia. Hau potentea izaten da, ez da? Usaia. Bai. Eta sendabelarra ere badu oso eragin potente. Sendabelar bezala, Hierba Luisa, zertarako erabil dezakegu? Digestiorako. Ostras. Badu... Bai. Lurrina da... Limoi antzekoa edo zer? Bai. Badago beste bat antzekoa hor daukagu melisa, baina hau da fuerteago, indartsuago. Eta hau, bazkaldu ondoren, ostotxo batzuk uretan egosita hartuko bagenu? Primerakoa, ez? Bai. Disfrutatzeko eta baita ere digestioa erresteko. Hierba Luisa, gelditzen naiz honekin, Bai, merezi dut, eta gainean hori nolabait multiplikatzeko oso erreza da. Zenean dira eskejeak hartu, adar bat hartu, lurrean sartu eta baduzu beste landare bat. Bale, badugu besterik, nila behin hasita usaitzen, dena usaituko dut, Hala da, egin behar. Zer daukat beste zerbait usaitzeko? Izango genuke hor stevia, baina nik uste dut ikusita dagoela, hor nepeta oso berezia da. Hori more antzeko... Nepeta baita ere sendabelarra, baina ikusiko duzu ze desberdina den besteekin konparatuz. A ber, saren dizut.
Jo, baina hau ere, zuk esaten duzun bezala, ikusmena lantzeko. Suabeago da, Bai, ez? bai. Hola, Desberdinago. besteak potenteagoa dira, Potenteagoak, bai. azkarrago hartzen diozu. Mhm. Bai, ze ezberdintasun, ze anitza den Bai, zonalde bai, hau. bai. Beste zonaldeak lotzen dituzue estetikoki eta beti joera bat daukate, italiarra dela, frantsesa dela, kasu honetan zonalde hau Hau da, lorategi mediterraneoa. Mediterraneoa. Vale. Gehienak dira perenne, landare guztiak dira perenne. Orduan, urte osoan, neguan, hain zuzen ere, daukago hemen berdeago. Beste partetan, hori hostoak erortzen dira, eta alde horretatik hemen, neguan usaintzeko eta baita ere ikusteko aproposa. Mantentzen da, oso ongi. Oso leku berezia, Bai, Noaingo bai. Zentzumenen parkean dagoen hau. Eskerrik asko, Mikel. Zuei. Gaurkoan hemen gaude Baratzako Pikua saio hontan eta gaur ere hortensietaz hitz egingo dizuet, baino ez ohiko hortentsiez. Gaur protagonista absolutua da hemen daukagun hortentsia zoragarri hau, baino hontaz hitz egiten hasi aurretik ikusi ze kolore fin lila duen, erlez eta euliz betea, intsektuei onura asko egiten dien hortentsia bat, hasiko gea ohikoa den hortentsiaz hitz egiten. Guztiok ezagutzen dugun hortentsia. Hoi latinez deitzen jogu Hydrangea macrophylla. Hauek dira loreak, normalean izaten dira dana lore esterilak, barietate txuria oso ahula da, eguzkiak joala segituan gorritzen edo erretzen dira, lore paseak olako tinte berde batzuk hartzen ditu, baina marroia segituan azaltzen da, hau izango litzateke garapen esteril bat. Honen jatorria, Hydrangea macrophylla jatorria, olako hortentsitan dago. Hau dira plater lora duten hortentsiak. Eta hemen ikuste ditugu, alde batetik, lora esterilak plater honen kanpokaldean, irikiak, txuriak, eta gauza urdinxka horiek dira lore, bakoitza da, lore fertil bat, bere pistiloa eta estambrea duna. Hauek garatu ala, polinizazioa gertatu ala, hazia sortzen dute, eta hemen ikuste dugu, lora buru hauetako bat, ja benuntza datorrena, lore esterilak bere funtzioa bukatu dute, eta berantz begira gelditzea, eta hemen garatu dira hazitxoak. Hauek alde bat zera utzi, eta goazen gauza zoragarri honta. 3-4 metro garatzen dituen hortentsi mota bat. Bere izena Hydrangea aspera billosa. Aspera billosa da bere hostoak oso asperoak oso zeak direlako. Eta billosa, bere zurtoin eta hosto inguru guztia hilek txiki batzuz inguraturik dagoelako. Horregatik hartzen du izen hori billosa de bello, hilez jositako hortentsi bat. Ohiko hortentsiekin ez du zer ikusirik, ez ostajean, eta loraldian igual hemen plater formadun lore hauek ditu. Loraldi honek irauten ditu 15 bat egun, eta suertea dugu gaur hemen egotea, honi buruz hitz egiteko. Benetan ni olio azala jartzen zait honen edertasuna ikusita. Ni nere burua edertasunarekiko adikzioa dun pertsona batetaz bezala identifikatzen dut, eta gauza hauek ikuste ditutenean gainankak egitet. Zoragarria da kolorea, eta hemen aztertuko dugu nola baditun lora buru bakoitzak bere lora esterilak inguruan, leheno ikusi dugun moduan, hauek dute kolore larroxa simple bat, landarearen heldutasuna aurrera dijoan neurrian hauek erortzen bezala dijoaz, beruntz begira, eta haize pixka batekin hola dantzan hasten dira eta da estena zoragarri bat. Loreak kanpokaldetik barrualdea irikitzen doaz, eta irikiala hemen estambre eta pistiloak kolore morez zoragarri hau hartzen dute. Hauek badira lore irekiak, eta hauek oraindik ez daude irekiak. Hauek garatu ala, hauek jungo dira irikitzen, eta esate dizuet honek 15 bat eguneko loraldia dura, gehiago ez. Baina ikusi ze ekarpen zoragarria dute, batez ere beste hortentsien indarra gainbera datorrenean hau jartzen zaigu. Loretan atope, eta ez bakarrik gure edertasunarekiko adikzio hori asetzeko, baizik eta
ikargarrizko insektu pila bat erakartzen ditu hortentsia honek. Euliak, erleak, kakalardoak, zomorro pila bat ibiltzen dira, gaur lainotua dugu, baina badira hortik dantzan, eta eskertzekoa da, landare hauek ez bakarrik guri, baizik eta baita ere, gure munduan bizi diren xomorrotxo guzti hauei egiten dieten onura. Hauxe izan duzue gaurko saioak eman duen guztia. Datorren ostiralean, gaueko 9:00, piztu 11 telebista. Gu zai izanen gaituzue eta. Aio!